Edurne Azkarate, Oiongoa, egunon? Egunon, kaixo. Eskerrik asko gurera etortzagatik. Zuei. Eta elkarrizketa hasi aurretik, Oiongo Euskarari buruz ere hitz egingo dugunez, Oiongo datu soziolinguistiko batzuk edo emaniko nituzke, labur, hasi aurretik, guztiok jakiteko pixka bat non gauden, bale? Orduan, Oionen Euskaldunak 23,24 gutxi gora bera, Eustaten arabera, bale? Zarete. Eta biztanleak 3.400 inguru baldin bazarete, hori ia 800 biztanle, ez da Euskaldun? Wow. Horietako batzu. Bai. Bueno, ja ez naiz Oionen bizi, Baina, bai. Zer gehiago, a ber. Erabileraren datu hundirik ez dago, ez dut aurkitu behintzat, eta zuk zenbateko erabilera dagoela esango zenuke, ez eman eunekorik noski, baina ez dakit, asko erabiltzen da gutxi, non gehien, zer emutan? Bueno, depende, eske pandemiarekin pixkatere galdu diot temperatura horri, baina pandemiaren aurretik bai nabaritzen ziren igual lehenengo euskaraldiarekin ere bai, jende gehiago animatu zela, zen igual ezagutza, bueno, erdalgune askotan bezala ez, ja pasada jende desente ikastolatik, orain ari direnak bilakatzen guraso eta agian euskara autua orain beranduago iritsi zaien horietako asko badaude, baino eremuetan edo arnasgune askoz gutxiago daude oraindik, osea ikastolak izaten jarretzen dola esango nuke, badagu taberna bat ere bai zerbitzariek euskeraz badakitela, nik neuk ere bai esango nuke badaukadala irakasle efektu hori, ez? Pues igual jendeak ni euskalduntzat nauenez, agian ahalegin gehiago egingo duela lehenengo hitza euskaraz egiteko, eta gero pues, esparru txiki batzuk badago kultura elkarte bat pues, euskal dantzak txistua eta trikitisa ematen dena, pentsatzen dut hori ere arnasgune bat izango dela, baina oraindik kalea bera konkistatzeke dago. Bueno, hor, helburua dago orduan, ez da? Bai. Eta esan dugu Oionen euskara non hitz egiten den gehiago, non gutxiago, eta zuri buruz zer esango zenuke? Noiz, nola, zergatik hitz egiten duzu euskaraz, edo zer kultzatuta, zer motivazioarengatik, edo? Eske nire euskararekiko harremana, bueno, denona bezala, ez, oso aldakorra izan da, Oiondik hasita. Egia da, sortea aukidu dela etxean nolabait edo nire batzuek euskaraz bazikitela eta horrek asko laguntzen du, ikastolan ikasi nuen, hala ere lotxa ematen zidan euskaraz hitz egitea banera bezaroan edo inkluso errebelatu izan naiz euskararen aurka noiz baitez, amak edo esaten zidanean euskaraz hitz egiteko eta agian zuk jario gehiago hartu duzu gaztelaniaz harremanetan eta ez dakiz zer, eta diskutitu nahi duzunean adibidez erdaraz diskutitu nahi nuen auskalo, eta baina bueno, gero beti eduki ditut urteroko bertsudalekutako zitak, beti familia euskaltzalea izan gara eta parte hartu izan dugu euskararen aldeko ekimen askotan. Orduan, harreman gazi gozo bat hasiera batetik, baina jakinda privilegioa izan dudala etxean ikasi ahal izatekoa. Eta gerora ja pentsatzen dut arrunta dela helduagoa zarenean buelta batzuk ematea honi eta nik kanpoan ikasi nuen, baina gero nahi izan nuen itzuli. Oionera itzultzea, helburua euskaraz bizitzea bazen ez zitzaidan aski egin eta orduan Donostira joan nintzen bizitzera, beraz, arabar bezala esango genuke trampa egin dudala, zeren askoz errezagoa da bertan, eta hor nabaritzen da, eta gu ere ni neu asko aldundu naiz, eta jario asko hartu dut, eta euskaraz bai harremanak, bai lana esparru asko egin alizatea garrantzitsua izan da, baina ez da adibidez arabar bezala sentitzen dudan egoera soziolinguistiko privilegiatu hori. Orduan, pixkat bi munduren artean, ez? Zentro edo hegemonia horren privilegioetaz elikatzen naiz, eta aldi berean arabar bezala eta hemen egiten diren ekimenetan parte hartuta eta ikusten dute egoera oso ezberdina dela, klaro.
Claro. Eta esan duzu, bueno, Donostian agian errazagoa izan daitekeela Araban baino euskaraz hitz egitea, eta agian zailtasunak egon daitezken eremuetan edo erabiltzen duzu estrategiaren bat edo euskaraz hitz egiteko? Bueno, saiatzen naiz lehenengo hitza euskaraz egiten, ja badela zerbait, zeren askotan kostatu egiten zait, ni Oionera noanean asko ibiltzen naiz Logroñon, adibidez, eta hor kutsatu egiten naiz, eta gero bueltatzen naizenean berriz txipa aktibatu behar dut. Edo ere bai oso eraginkorra da identifikatzea zeinekin hitz egin dezakezun euskeraz. Edo parte hartzea, edo joatea, euskal jende batek antolatu ditzazkeen edo ezakite komunidade hori bilatu dezakezun eventoetara edo kontzertu, antzerki edo zer gauzetara. Hor saretu zaitezkelako iruditzen zaidalako. Eta, bueno, edozein kasutan, esan duzu bezala, prozesu bat da, ezta, agian aldatu da bai atxikimendua edo jarrerak, gaitasuna ere bai, erabiera, guzti aldatu da, ez da nola bait. Eta nola bizi duzu Oionen Gasteizen, eta orain esan duzu bezala Donostian euskaraz bizitzea, errazagoa esan duzu, Donostian errazagoa dela, baina hala ere erraza da? Nik esango nuke ez eta ez dut esan nahi ere bai Donostin egoera hobea dagoenik, baizik eta adibidez ni helduzaroan joan naizenez, autoak egin ahal izan ditut. Lanak euskeraz egin ahal izan ditut, bertan ere aukera dagoelako, baina harremanak adibidez ezagutu dudan eta egin dituan lagun guztiak euskaldunak dira. Pentsatzen dut beste nonbaitetik Gasteizera ikastera etorriko bazara, auto hori ere egin dezakezula, ez? Euskaldun komunidade batean txertatu, zure burua eta zure harreman guztiak euskaraz egitea, identifikatzea tokitan tabernetan egin dezakezun euskeraz. Orduan pentsatzen dut gehiago daukala zer ikusia nire Oiongo jatorriarekin eta hor daukadala erronka, zeren Oionen oso arnasgune gutxi daude, naiz eta geroz eta euskaldun gehiago gauden eta aitortza bat egin nahi diot bertan geratu den, nik egin ez dudan bezala geratu den euskaldunari, zeren berak segurazki lan gehiago egingo du horren alde, eta ni gero joan ahal izango naiz disfrutatzera, berak urte osoan zehar egiten duen lan horretaz. Orduan, euskararen egoera Araban oroar edo Oionen, baitu, esango dut interesgarria iruditzen zaidala, uste dudala nabaritu izan dudala aspaldian Arabarrok ari garela beste euskaldun mota bat, edo euskalduntasun mota bat eraikitzen, ezakit beste, igual, Nafarrei ere gertatuko zaie, edo iparraldeko beste eskualde batzuetan, pixkat ez ulertuak sentitu izan garelako, eta hemengo gauzetara natorrenean eta parte hartzen dudanean, berez sintonizatzen dute euskaldun mota batekin agian ez ulertua dena Gipuzkoa batean. Iruditzen zaidalako jendeak hemen nahi izan duela, ez nazkatu dela, bigarren mailako euskaldun izateaz, hegemonia batean edo erdigune batean dauden privilegio hoiek eskatzen dituzten eskakizun hoietara ez iristeaz eta ez ulertuak sentitzeaz, zeren hemengo periferietako egoera ezberdina da eta balekoa da ere bai beste era batera euskalduntasun bat sortzea, eta hor bai sintonizatzen dut asko onan atorrenean. Ze polita. Oso interesgarria. Hor gelditzen da hori. Eta bertxotan ere aritzen zara. Bueno, aritu nintzen. Aritu zinen, bueno. Eskatu behar izan nuen Wikipedian kentzeko bertxolaria naizela. Igual saioren baterako dituko ziatrako. Ez hori ez da gertatuko, baina. Eta baina zergatik sartu zinen bertxotan? Zerk eraginda? Nola erabaki zenuen zen nahi dut? Amak apuntatu ninduen bertxodalekutara bera bertxozalea zelako, eta guk irratian entzun izan dugu, oza nire soinu bandan, bizitzako edo txikitako soinu bandan, Aba edo Rocio Durkal zegoen bezala, bertsoak ere bazeuden, eta antxe aterrizatu nuen bertxodalekutan, eta horrek ere bai asko lagundu ditzaritzeko Euskal Herrian, zeren leku eta herri desberdinetako umeak egoten ginen, eta gero egiten zenituen lagunak, urtero ikusiko zenituenak, edo inkluso
geratu zaitezkenak gauzetara, kontzertutara joateko eta harremanak mantentzeko, eta orain lagunek parra egiten diate, herri guztietan norbait ezagutzen dudalako, eta espreski da bertsolekutan ezagutu dan jendea, eta horrek ere asko lagundu zian, lehen aipatu zu ez, euskaraz bizia erraza den edo, eta nire lehenengo simulakroak edo hori posible zela bermatzen zuten egoerak bertsudalekuak ziren, zeren eta organikoak ziren, horrela ziren, nire adineko jendearekin nire gustatzen zaizkidan gauzetan ibiltzen nintzen, eta hor erabilpen bat ematen nion euskarari erreala eta interes genuino batetik ateratzen zena, ez zena akademikoa edo inposatua edo gurasoek edo txertatzen diguten euskararekiko ardura honetatik abiatu beharrean, zen askoz ere kotidianoagoa, ludikoagoa, eta hor bai nik uste dut konektatu nuela ideia horrekin, ez euskarak balio zuela edo zertarako, zeren adibidez honen nitxikian nintzenean behintzat ez nuen horrela bizi. Ze garrantzitsua den euskara ludikotasunarekin lotzea, ezta? Hori da, eta kulturarekin, eta pues ez dakit kotileoekin, eta lagun harremanekin, eta eguneroko bizitzarekin, ez bakarrik kontu akademikoekin. Bai. Hori da, eta orduan lagundu dizu euskaraz bizitzen, atxikimenduari dagokionez ere lagundu dizu, osea, bertsolaritzari badaukazu bertsolaritzarekin zor txiki bat agian. Bai, egia da oso bertsozalea naizela, ez naizela bertsolaria, baina maite dudala asko bertso mundu eta asko eman didala. Eta, bueno, bertsolaritzatik aktoren mundura, ze orain aktorea zara, ezta? Bai, holtza mota aldatu nuen, azkenean. Hori da. Baina beti holtzan, Bai. Eta nola bizi duzu aktore euskaldun izatea? Bueno, orain arte esango nuke ondo, eta orain ja ari naiz ikusten ibilbide txiki bat egin, edo ikusita zeren iritsi nintzen kanpotik eta ezagutu behar izan nuen, ez? Nola zegoen euskal kultura, ze jendek egiten zuen zer, ez dakiz eta oso interesgarri iruditu zean. Eta orain iritsi naiz puntu batera non ikusten dizkiodan kontraesanak. Ez? Nik nire burua aktore euskalduntzat daukat, eta ez nuke arazorik izango beste hizkuntza batean lan egiteko, pues adibidez lehen iraganean polonieraz lan egiten nuen bezala, baina egia da orain ikusten ari naizela batez ere ikusentzunezkoetan, zeren antzerkian nik beti egin izan dute euskeraz, eta pentsatzen dut ala izango dela, eta asko sinisten dut, eta uste dut komunidade bat gaudela hor indarra egiten euskal antzerkia sustatzeko, eta gauza berriak egiteko, baina ikusentzunezkoetan ezakit zenbateko izten den, ez gara inbeste aktore Euskal Herrian, baina bagara asko, eta askotan lan eskaintzak kanpotik etortzen dira, eta entzuna diot kideren bati ere bai, esaten duela azken aldian aktore euskaldunok lan gehiago daukagu kanpoan bertan baino. Eta hor hasten dira kontraesanak edo bintzat hausnarketak, ez? Egingo nuke hau, egingo nuke bestea. Zeren beti dago, ez dut uste sartuko nintzatekenik proiektu batean ezerk ez ban nindu motibatuko. Eta kanpoan ere badaude proiektu asko, badituztenak osagaiak, irutzen zaizkidanak zilegiak, edo kontatu beharrekoak, edo interesgarriak. Baina aldi berean, galdera da ez, nola ekoizten dugu hemen, zenbat ekoizten da euskeraz, zenbat aukera daude bertan gauden ontzat. Orduan, klaro, hor sartzen zara movida batzuetan, nik ulertzen ez ditudanak, dela merkatua, dela diru kontuak, politika, eta hor bai sartzen zaidala pixkat bertigoa, ez? Ostra, edo zer gauza, igual beste herrialde batean ez litzatekena izango kontraesan bat edo arazo bat erabaki bat hartzea, agian hemen bilakatu daiteke, eta ea nola surfeatzen dudan nolatu hori, ikusiko dugu. Ez da erraza, ez da? Ez da erraza. Eta euskarak orduan ateak zabaldu baino itxi egin dizkizu, nola bait? Ke ba, zabaldu. Zabaldu. Bai. Nire eman zidaten behin aholku oso txar bat, karrera bukatu nuenean esan zidaten. Bueno, emakume gazte bat zara, beraz joan zaitez Latinoamerikara telenovelak egitera, eta hor lan egiten duzun. Eta orduan irutzuz zedan aholku bat supertxarra. Osea, benetan
increíblemente txarra. Zer, justo nik antzerki egiten banuen, eta ezen, pixkat, nire planteamendua ezen hegemoniari arrazoia ematea, baizik eta gauza ezberdinak egiten saiatzea. Eta hori gehi nire motivazioak eta euskaraz bizi nahi izateko desira eta hori guztia, Euskal Herrira bueltatzea erabaki nuen, eta hor konprobatu dut, lehen esaten ziaten hori, euskara kateak itxiko izkizu edo zeba egingo duzulan euskaraz, edo horrez dago hainbeste, Latinoamerikan klaro produkzio gehiago dagoela, obvio, baina ni konprobatu dudana da, azteko oso leku egokia dela Euskal Herria, nik orain arte dena egin dut lana euskaraz, ate pila bat ireki dizkit, ere bai onartu beharra daukat, seguraski ni neu irakurrian naizen era euskaldun bezala, naiz emakume arabar euskaldun bat, seguraski horrek ere ateak irekiko zizkidan, desgrabatzen dudalako edo beste zapalkuntza batzuk pairatzen ditudalako privilegioak bezala, baina horrek guztiak zer ikusia izan du beti euskararekin. Eta bai, esango nuke, ateak ireki dizkidala 100%. Hori ozen esan behar da, ezta? En plan, euskarak ateak irekitzen ditu. Bueno. Bai, benetan. Eta, baina, hala ere, euskaraz film edo antzeslan edo gehiago egin beharko lirateke, ezta? Bai, uste dut oraindik euskara bera, argi dago ez dela hegemonia, ez, kulturala, eta nire ametsa izango litzateke konfliktorik gabe, gutxinaka, jende guztia ohitzea eta barneratzea eta bere sentitzea euskal antzerkia edo euskal zinea. Hemen bizigaren guztion, biztanlere guztien erakusgarri izan ahal izatea eta jendeak atxikimendua sentitzea eta nolabait euskarazko ekoizpenak izatea gure etxeko marka eta bertako hegemonia, ez? Hemen ez bada, beste inon. Herriro goenkale moduko zerbait falta da. Egin dezatela, lan pila bat ematen ziren aktore pila bati, ansartuko ginateke, ez dakit. Bai, egin dezatela, zeren behar dira gauza raroak, behar dira eguneroko novelak, behar dira jendelduarentzako edo publiko guztientzako gauza asko zehatzagoak, autor edo deitzen den beste hori, Paulek egiten duen fantasia hau, eta uste dut oraindik asko daukagula egiteko, hori oso emozionantea dela, baina asko eratzen zaigu elikatzeko euskal kultura. Pixkanaka. Joseba Sarrinandiak 2015an argitaratutako Lapur banden etika ala politika saiakeran, bertsolaritzak izan duen bilakaera eta egin duen bidearen aurrean euskal zinemagintzan ez dela parekorik gertatu edo. Bi munduak ezagutzen dituzu, eta orain nire galdera da, ea nola ikusten duzun euskal zinemagintzan ez da esan dugun, hori, ateak irekitzen dituela eta baina gehiago behar dugula, baina bueno. Euskal zineari buruz nik ezer gutxi esan dezaket oso berria naizelako. Film bakarra egin dut, horrein ari naiz jende oso interesgarri ezagutzen, eta urte asko daramatzan jendea ezagutzen, eta orain nire rola ikasle modura hartzen dut, ez? Oso entzulea naiz eta kuriosiadea handia daukatea nola dagoen egoera. Bertsolaritzarekin alderatuta. Claro, bi munduak alderatuta eta ez dut jarri nahi horrela oso, ez dut sinisten asko utilitarismoan, baina igual iruditzen zait egon daiteken desberdintasun agerikoena izan daitekela dirua. Ez, bertsozale elkarteak baditu gauztu batzuk eta emanaldiek dirua behar dute, publikoa ohitu da jakitera gauza hauek balio bat dutela eta balio hori gizarte honetan diruaren bitartez ematen dela, baina egia da bertso saio bat antolatzeko edo rodaje bat antolatzeko behar duzun dirua desberdina dela. Eta horrek zer ikusia dauka, egiten dena aleginarekin beste esparru batzuetatik edo administraziotik, adibidez, orain bertsolaritza oso egoera honean dagoela dakigun arren, eta segura aski administrazioek ere bultzada hori bermatzen duten arren, hori gertatu da egon delako plataforma bat, elkartea bezala egituratu zena, lan bolondrez asko eskatu duena, urte luzean mamitu den proiektu bat dela. Orduan,
pentsatzen dut ez dakite euskal zineako jendea nola dagoen saretua edo benetan industria batetaz hitz egin dezakegun, zeren euskal industria, gero sartu beharko ginateke ikustera zer dagoen hor barruan, baina badakit adibidez orain sortu dutela hemen deituriko zineman ibiltzen garen emakumeon elkarte bat, eta jendeari da saretzen, eta uste dut kanpotik ere etortzen zaigula feedback oso ona, ezakit oi hartzun batzuk badaude, euskal zinearen ezakit balioa, edo bogan dagoela, edo ezakit zer, eta guk ere olatu hori hartu beharko genuke, eta lanean hasi, edo jarraitu. Indar guztia. Eta, orain, irati filma aterako da, zinemantan otsailaren 24an egongo da, ezta? Hemen. Hori da, bai. Euskaldunok nolabait zain gaude, ni behintzat zain nago. Ze bildurra. Hori izan behar dezun, zer moduz daramazu itxaronaldia, beldorrarekin, oposik, urduri, ez dakit? Uste dut, film honen argitaratzeak edo estrenaldiak eman dizkidala posible diren emozio guztiak. Egia esan, zeren banago pixkat nazkatuta, alde batetik, nekatuta. Beste alde batetik ilusioa ere transformatu egiten da, zeren orain daukadan ilusioa, igual ezen duela urte bete neukan ilusioa ansiosoa, eta gero hori nola nabegatzen duzun urte guztian zehar, badut ere bai jakin min oso handia ea zeharrera hartuko duen filmak batez ere hemen Euskal Herrian. Jakin mina ere badaukat nola hartuko den atzerrian, zeren hori ere izango da zerbait, ez? Edo zen informazio baliagarria izango da, dela funtzionatzen duela oso ondo, edo funtzionatzen duela oso gaizki, nik uste dut hortik asko aterako dugula baita ere, eta bildurrera igual ez naiz iritsi, pixkatola jakin min horretanea, ze punturainoko debatea sortuko den, edo ez, badago euskararen kontua, badago gure lanen departamentu ezberdinen interpretazioaren zuzendaritzaren kontua, badago generoaren kontua, ez? Azkenean pelikula berezi bat da, edo normalen ez dira horrelako pelikulak ekoizten. Orduan, jakin minez, baina egia da somatzen dugula estrenatu ez den arren jendearen beroa eta gogoa. Eta hori oso polita da. Bai, nik uste guztio gaudela pixka bat gogotxu, ez? Bai. Gero espektatibek hori daukate, ez? Ea betetzen ditugun zuen bakoitzaren espektatibak. Emango dizut nire feedbacka ikusita aukera. Eta ze ekarpen egiten dio euskarari filmak? Gehi bat. Azteko film bat gehiago da euskaraz, eta hori oso onuragarria da, eta gainera da film bat euskaraz handia amestu duena, eta oso errotua, bere esentziari oso errotua mantendu duena Paulek, eta gero ja zehatzago euskararen kontuan sartuta, iruditzen zait egiten diola ekarpen bat, edo proposamen bat plazaratzen duela, Pauli ere ala gustatzen zaiolako, ikerketa lan hori mitologian edo historian egiten duen bezala, nola ez du egingo euskaran ere bai. Eta orduan hor euskara zuzentzaile edo laguntzaile bezala Gorka Lazkano eduki dugu, berak ere egin dituela bere ikerketak, eta proposatu dugu esango genuke euskara batuan oinarritzen den euskara bat, eta gero Gorkak oso ondo eta ensaio error bitartez ere bai landu duen koloreztapen bat ere ematen zaiola horri, ez? Batua esaten dut iruditzen zaidalako oso garrantzitsua izan dela prozesuan ulergarritasuna mantentzea, eta hori ja zuek esango diguzue otsailaren 24tik aurrera, baina gero ere bai polita zen eta errespetua ere bai zor zaio, bai filmari planteatzen duen momentuari eta euskara berari, eta uste dut autu hau egiteak ere errespetu bat ikusarazten duela, eta orduan hartu ditugu baiara hoietako eta pixkator mugan iparraldego alde arteko mugan Nafarroa izango zenaren kolore horiek, prosodia horiek, melodia horiek hartu, gure arauak sortu, zen agian etzen posible guztia txertatzea, baina orduan jolas bat bilakatzen zen, ez?
hitzak baldin baditu 3 silaba baino gehiago, bilakatuko dugu esdrujula, edo amaiera hau emango diogu, edo atxearen asperena bai mantenduko dugu, baino erakusleetan ez, baina tartean baldin badago bai, eta orduan bilakatu zen horrelako jolas batean, zeren uste dut ere bai aktoreok oso gogotxo hartu dugula erronka hori, ez? Izan beharrean, gauza bat pisutsua guk hartu dugu ezagin nola esan, baino aberasgarria den zerbait bezala, eta niretzat behintzat plazer bat izan da horrelako euskara baduena bere ikerketa partea, baino ere bai asmakizun partea, eta nola hori uztartu, azkenean fikzioa delako, nik plazerrez hartu dut lan hori. Aipatu duzu, ja esan duzu agian guztia, baina, aipatu duzu Gorka Lazkano aritu zela 18. mendeko euskara egokitzen, alean ere hori, irakurri genuen, eta plazerra izan dela esan duzu, ondo pasatu zenuela, baina, ez dakit, zehaztuko zenuke gehiago edo nolako izan zen euskara zar berri hori ikasteko eta entrenatzeko prozesua? Gehien bat entrenatzeko agian. Esango nuke gure artean laguntasun asko egon dela, elkar lagundu dugulako asko. Eta egia da, ja hasieratik zegoen zerbait zela, kastinetarako ere ja horrela zegoen idatzia testua, eta orduan nik ere horrela, interpretatzen nuen horrekin proposamen bat egin nuen, eta gero gertatu zerean ni hautatu nindutela irati izateko, de repente, claro, ni nintzen azkena iristen proiektura, Paul bazebilen, Gorka bazebilen, Eneko bazebilen, eta niritsi nintzen azkena bezala, eta nire kastineko proposamenaren euskara hori hartu zuten eredutzat. Orduan, oso polita izan zen, zeren eman ziaten aukera, babestu ninduten, proiektuan sartzeko, eta de repente irakasle bilakatu nintzen, Gorkarekin batera, eta birak egiten genituen, eta hau, eta beste, lehen esaten izuna, Adibidez, atxearen asperena, egiten da oraindik ere Euskal Herriko leku batzuetan, baina nola ez pasa, zeren momentu batzuetan, testu batzuek, horrela esan da, ziruten pixka eta arabiera. Eta ber nola ez garen pasatzen honekin. Eta nola esaten dira, adibidez, daude hitz batzuk, PTK edo bertxotatik datorren errima edo fonema hoiekin txertatzen genion atxe bat ostean, eta horrekin ez gaude bat ere harremanduak. Eta orduan nola praktikatu hori. Adibidez, ikusi beharrean, filmean esango genuke ekusi. Ulertzen da, baina badu beste, eta orduan gure artean horrela deitzen gara. Nik Gorka deitzen dut, Gorka. Eta berak deitzen hau, azkarate. Eta da, Eneko, eta ulertzen, praktikatzen genuen, edozein momentutan, igual, gaueko 10:00 afaldu berritan eta rodaiaren ostean, eta oraindik geneukan gogo hori, eta igual etortzen zen beste pertsonaia bat, Luxarena egingo zuena, edo Ximenorena egingo zuena, ez dakiz eta orduan beraiekin sartzen ginen jolas hauetan. Ez dakit, adibide bat ematearren. Udaleku bat bezala izan da. Zure bizitza udaleku bat da, Hori da. Ze guai. Saiatzen naiz. Enekoren izena aipatu duzu, eta uste dut, Errementari filmean Koldo Zuazo ibili zela, bertako euskara, Arabako garai hartako euskara moldatzen, eta horrere Eneko Sagardoi izan zen protagonistetako bat. Berak erakutsi dizuen nolabait metodoak euskara praktikatzeko edo... Bera egia da, Eneko ni sartu nintzenean ja bazegoela, baina, klaro, berak bazukan bermea egongo zela pelikulan, eta orduan ez zuen kastinik egin behar izan, eta orduan nik asmatu behar izan nuen euskara hori. Yeah. Eta orduan berari gustatu zitzaion nire proposamena baita ere. Eta hor ni hasi nintzenean prozesuan beraiekin, hor bai hasi ginela bilerak egiten denok batera, eta Enekok, por supuesto, daukala euskararen jakintza eta jakinmin oso handia, eta lau friki Gorka, Paul, Eneko eta Laurok garen lau friki bezalako batzuk batzen direnean, egiten genituen gidoiaren gora eta berako barridak eta hasten ginen
hitz egiten eta testua moldatzen eta euskara eta hau bestea eta egorkari ere asko galdetzen, berak egin duen ikerketa horretan norekin jarri den harremanetan eta ahotsak ditzen da, webgune hori jasotzen dituela, horre bai ikerketan ibili ginen edo bidaltzen zizkigun linkak, xorrosin irratia, erreferentzia hau ona da H-aren beharrean, pues IN-aren bustidura eza ikus dezazuen, ez dakizu. Bueno, pues ez dakita gustatu behar zaizu, baina eske plazerrez egin genuen eta eneko da, horretarako zoragarria zeren bera ere oso zehatza da, oso zorrotza da, eta asko bultzatu gintuen ere bai apostua egitera, zeren berak asko sinisten du honetan, klaro. Orduan hemen ere lantresna bezala erabil daiteke ahotsak.eus, ezta? Bai. Eta zer egin zaizu zaiena ikasteko euskara zahar berri horretan? Zaiena ikasteko. Igual ikastea ez dain zaila, baizik eta gero egoeran bertan txertatzea, ez? Depende zer ari den gertatzen, agian da egoera bat oso violentoa edo da egoera bat oso intimoa eta mantentzea euskara hori, zeren ez dauzkazu bizipenak, ez dauzkazu kontakizunak, ez daukazu belarri egina euskara mota horretara. Orduan, zure lana da kolpetik, egun batetik bestera, sinesgarri egitea, igual ikastea baino zailagoa zen hori, ez? De repente, asko ikutzen zaituen gai batean sartu, eta hizkuntza edo hizkera horren bitartez kontatu ahal izatea, hori sinesgarri izatea eta ez iruditzea marrazki bizidunak. Hori zaiena. Bueno, behintzat gure lana da, berezin gara kejatu. Behintzat erronka hori lortuta, ez? Edo... Bai, gure aldetik algeron guztia egin dugu, orain zuek esan behar diguzu, hacemos. Esango dizuegu. Eta, bueno, amaitzeko orduan honek esan duzu divertigarria izan dela zuretzat euskara mota hori ikastea edo prozesu hori. Orduan honek nolabait erakuts dezake euskara ikastea divertigarria izan daitekeela, ezta? Euskara bere horretan ikastea euskaraz ez dakiten entzat divertigarria izan daitekeela erakusten du besteak beste honek, ez? Agian ez hasi iratitik, holko ezela, baina bai, oso divertigarria izan daiteke. Eta jendeak gogoa baldin badauka bilatzen ditu moduak. Nik ezagutzen ditut euskaraz ikasten duten jende pila bat dituela analogia batzuk eta lotura batzuk eta oso divertigarria egiten dute eta jende batek badu gaitasun hori. Orduan, bai, edozein hizkuntzarekin nahi baduzu divertitu zaitezke pila bat, eske hizkuntza dira super divertigarria. Izan daitezke aspergarriak ere bai, baina ni justo bertsolariekin batu izan ez, eta hitz jokoa gustatzen zaizkit, txiste txarrak eta hizkuntzaren alderdi divertigarria gustatzen zait asko. Jarrera kontua da. Jarrera kontua da, bai. Oso ondo. Bueno, honekin bukatu zaizkit galderak, orduan, eskerrik asko. Buruz nahi duzu hitz egin, a ber. Zuk nahi duzunari buruz, vamos. Zerbait esan nahi baduzu, ez dakit galdetu ez dizudana, edo zerbait gehitu nahi baduzu, ez dakit. Ez orain gaude oso autopista batean sartuta dela promoa eta aurrestrenaldiak iristen diren eta feedbacka iristen zaigun, orduan ezin dut beste ezertan pentsatu. Egia esan nahi dut iristea ja, momentua, Gasteizen izango da lehenengo aurrestrenaldia, hor nabaritzen zaio Eskua Pauli, eta izango da ez dakit ez da non izango den, baina izango da datorren astean ja. Izango da Otsaiaren 14an. Eta gero, ingo ditugu beste toki batzuetan Bilbon ere egingo da. Iruñan nola ez, pelikula guztian Nafarroan grabatu dugu, mesedez nola ez da aurrestrenatuko Iruñan. Eta ia da badaukagu gogoa hori gertatzeko. Eta 24tik aurrera, aurrestrenaldietan egonez denak, nahi badu, zinearetoetan, eta ez dakit, idatzi guzu, ez dakit bidali feedbacka baldin badira laban oso heiterrak, makillatu pizka bat hitzak. Osea, prez gaude dozer entzuteko, baina izan jatorrak, mesedez. Asko egin dugu lana.
Hori seguro. Bueno, hemendik deialdia, ez da, filma ikusteko. Eta, besterik gabe, emango dizugu, nik idatziko dizut, Konpromisua hartzen dut idazteko, nire iritzia emateko. Esker. Bueno, hori, eskerrik asko ona etortzagatik, gure galderak erantzutera, eta sorte ona, pelikularekin, galarekin, sariketekin, eta guztiarekin. Ja, zer gertatzen den, mi esker. Eskerrik asko.